Mentore izateko gakoak. Bueno, lehenik eta behin, esperientzia oso baliagarria da. Eta esperientzia eta bizitzan zehar izan dituzuen esperientziak balio handia dute. Beraz, horiek erabiliz, benetan aberasgarriak izango dira mentorietan egoteko garai horietan, eta mentoria horretan bidelagun zeaten pertsona hori aberasteko eta laguntzeko. Bestetik, entzuteko modua benetan gakoa da. Sakontasunez entzutea desberdina da, hola edozein modutan entzutea baino, eta berez entzumen aktiboa eta sakona ukitzea pixkat pertsonak ze esaten duena eta esaten ez duena pixkat igarritzen edo kaptatzen, eta benetan esaten duena entzuten. Bestetik, garrantzitsua da bidelagun izatea gehiegi zuzendu gabe. Noski, mentore bezala, esan ezakegu hau da nire ikuspegia, baina kontuz proiektua berea da. Bestetik, presentzia, esaten dena, oso garrantzitsua da. Nola nago, presente nago, momentuan bertan nago, eta gero ze transmititzen dut. Bai, hau ere garrantzitsua da. Bestetik, galderak, bai galdera irekiak edo galdera itxiak izteko eta galdera irekiak erreflexioa sustatzeko, benetan gakoa dira mentorietan. Bai, aldi berean gogoeta sustatzea, erreflexioa sustatzea garrantzitsua da. Bai, ideia berriak aktibatzeko, bai, behar bada ikusi ez dituzten gaiak gai buruz pentsatzeko, eta argitasun gehiago izateko, beste batzutan ere ordenatzeko, eta pixkat beraien burua, beraien proiektu horiek eta beraien ideia horiek antolatzeko ere. Bestetik, badago teknika bat, berformulatzearen teknika da, oso erabilgarria dena benetan esan duena guztiz ulertu dugun baieztatzeko. Hau da, jo dezagun pertsonak azaltzen digula zerbait, azaltzen digula proiektua, eta guk egin dezakeguna da gure filtroaz entzun eta kutsatu ez ezagula bermatzeko edo kutsatu ez dugula edo ondo ulertu dugula baieztatzeko, esan dezakegu. Orduan, hau esan duzu proiektua hau da, eta baieztatzen dugu. Hau esan duzu, hau esaten duzunean, eta orduan baieztatzen dugu komunikazioa zehatza dela eta ulermena zehaztasunez egin dela. Bai, ez gure filtrorik atxikitu gabe. Bestetik, interesgarria da eta garrantzitsua da gure iritzia zintzotasunez eta argitasunez azaltzea, eta era berean beti oreka hori mantenduz. Eza gure proiektua eta kontuz epaiketekin ere. Desberdina esatea, nik egoera ala ikusten dut, baina erabakia zurea da, edo indar hauek eta hautasun hauek ikusten ditu, edo hau horrela da, hau gaizki dago, hau ondo dago, hau ez egin, hori ez daterako, hori ezinezkoa da, hau astakiri bada, holako hizkuntza desberdina da, bai? Berez, asertigitatea, neutralitate hori eta errespetu hori oso garrantzitsua izango da, bai? Bestetik, lehentasunak ezartzea garrantzitsua da, batez ere lehenengo identifikatzea, ikustea, bale, pertsonaren momentu hortan zer behar du, bale, zein da lehentasun, zer lehenengo, eta horrela ordenatzen eta bidelagun eta bideratzen lagunduko diogu, bai. Bestetik, sormen puntu bat, errespetua noski, pazientzia, onarpena eta moldatzeko gaitasun horiek garrantzitsuak izango dira, mentore bezala hori garatzea eta hori bermatzea, hori mantentzea, bai. Bestetik, gure esperientziak partekatzen ditugunean, oso aberasgarria da, baina kontuz, proposamena da, orekatu dezazuten, bai, esperientzia positiboak eta arrakasta
kasu horiek baita akats edo porrotekin, hau da, errealitate bat eskainiz, bai? Ez da dena perfektua eta dena beti zoragarria, eta ez da ere beti zailegia, benetan erronka bat izan daiteke ekintzailetzan hastea, baina garrantzitsua da bi ikuspegi horiek izatea, bai? Bide lagun izaterako garaian. Bestetik eta azkenik garrantzitsua da saio bakoitzean zartzea argitasunez zer landuko da. Gaur, hau, helburu zehatz bat jarri, eta ikusita lehentasunak, ikusita beharrak, zer landuko da. Ondoren bukaeran egitea, ondorio batzuk, zertaz hitz egin dugu laburtu, eta orduan ondorio batzuk atera, eta hurrengo urratsak markatu. Zer landuko da, pertsonak zer landuko du hurrengo egunetan, hurrengo astetan, ze pauso, ze aurrera pauso egingo ditu. Horrela, prozesua bideratzeko. Beraz, aurrera, gozatu prozesua ere, eta animo asko.